zu noz konturatzen zara euskalduna zarela eta hori zerbait diferente izatea dela? Ba, nik dekoaz momentu bi. Lehenengoa da, bueno, esan dut lehen, bost sei urtekaz geratu nintzela ja hemen, baina bost sei urtera arte Ameriketan bizi zen nintzen, ez? Joan eta etorri, baina... Eta nik gogoan deket oso, gogoan zelan bizi zienten genuen lan aberreguna. Bueno, nire gurasoentzat oso, oso importantea zen. Egun hori eta logikamente niretzat be bai, ez? Eta bueno, un buruan deket argazki bat, neu ikurrin handi bategaz atzien, ez? Ameriketan claro, ganera urrin sausenean ondinon sentimenduak askoz be fuerteagoak dira, ez? Bueno, momentu hori oso argi deket, ez? Hori da lehenengo momentua, esatea, bueno, bai, hemen bizi gara, baina nik ingelesa berbait dut, baina hau hau ez da nirea. Osa, nirea beste zeu zer da, eta aitzen dut, ez? Eta gero, nire lehenengo urtea ja hemen, aitzen mamakaz, karo, dinon ez zeuen euskal eskuntza sistema ez zeuen garatuta, karo, iruro eta ba, emeretzi garen urtea diguruz marinaz, iruro eta emeretzi laro behi, ez? Eta ni monjetan ikasi neban, San Francisco, bueno, San Antonio eskolan, eta bakarra berderazko modeloan, eta nik enekien, berderak. Nik bakarren enekien, inglesa eta euskeri. Ez? Eta nire lehenengo urtea, nire lehenengo ikastu urtea, oso gogorra izan zen. Ze, enintzen kapaz, beste ekaz, elkarrekuta bat egiteko, enekien erderak. Gauza batzuk esateko bai, baina nintzen kapaz berraiteko, ez? Eta gaur egongo bullying esaten dana nik bizi zen eban lehenengo urte horretan enekielako erderarik. Eta, bueno, antza danez erderaz berbetan saiatzen nintzen nien, bueno, ba moten eban hori topiko apur bat erabiltzen da erreak eta eseak eta hori guztia ez hori dagoz berbaitean. Bai, eta iruditzen jaten, oza, lotzatzeko moduko zozar iruditzen jaten momentu horretan, eta horretara bizi zen eban, eta nire ikaskidiek horretara adierazte hostien, ez? Lotzatuta egon behar nintzela horretik.